Behin errukbi entrenatzaile frantziar bat entzun nion esaldia denbora pasata ulertu ahal izan dut. Izan ere, ez da logikoa den zerbait, ez dizu zeure buruak eskatzen, ez da bihotzean daramazun ezer. Errukbia, gorputz eta arimaz aritzea eskatzen duen kirola da. Edo barrutik ateratzen zaizu, edo ez da zure bizitzaren parte. Urte askotan jokatu izan dut errukbian eta orain 50 urte ditut, nire klubak bezala. Bere historia kontatuko dizuet, orain gainera bolada ona pasatzen ari denez, mende erdia ondo ospatzeko garaia iritsi delako. Irun errukbi klubak, orain Txingudi errukbi kluba elkarte batean sortu zen lagunen arteko afari batean. Lehenbiziko tropa jarti aurretik ere sekulako ahalegina eskatzen duen taldeko kirola da gurea. Txeme gazteena, eskolara eramaten dut igandetan eta zelaian antzematen dut oraindik. Badagoela playa hondin jokatzera iritsi ez ziren fundatzaileaien zeozer. Belarraren usainak errespetuaz hitz egiten dit. Jokaldi bakoitzean jarri ohi den esfortzuak ahalegina eta ahaleginaren garrantzia gogorarazten dit. Ni bezalako beste guraso batzuk ikusteak, errukbilariak izan ez badira ere, errukbiaren kirol espirituaz hitz egiten dit. Batzuetan, bizitzak urrundu egiten zaitu errukbitik egia da, baina beti geratzen da zure kluba. Klub honetatik 1300 lagun baino gehiago pasa dira, eta beraien bizitzetan hemendik pasa izena seguru sumatuko zaiela. Ez gara ez bereziak, ez desberdinak, kirol honetan diharduen klub bat gara besterik ez. Badaude klub handiagoak, badaude bestelako kirol batzuk, baina errukbia, avec le trip, sentitzen baduzu, zure kluba bezalakorik ez dago. Asko egin behar da oraindik gure seme-alabek gozatzen, jarraitu dezaten eta horretarako beaucoup de trip behar da. Horiek barru-barruan baldin baituzu ezin duzu utzi. Hori bera gertatzen zaie 50 urte pasa ondoren hasierako gogo berekin jarraitzen dutenei. Bizitza handia du errukbiak, Txingudi errukbi taldeak 50.